duena. Nahi izan du, pilota zaila zuen enekok, nahi izan du sobera bortxatu, nahiko azin eta ekartzea pilota hori, kriston abiadura ikin heldu zen, ez zuen bortxatu behar. Baigorriarrak untsa hasten finala juntan, hasteko? Jaunta jabe, garbiki. Sobera pundurik ikusi gabe gerran, frango erreski joiten dute, gendeia hamar bat punduen deskartain iza. Aliuntan pilota edera du Eneko Etxebertzek. Aliuntan untsa baliatu da, ezkerreko sare hortarat, zangoetarat jo eginez. Eta aliuntan Matinek ezin du eman. Eneko ere gai da, pilota edera dilaik. Beso samina du, eta mina hundia iten aldo, gai da gileko zuko bat ere maiteko eta pilota. Eta bizik ontsa jokatu du, eta ondoko pilota jakin izan du, eta lehertzen ezkerreko aldean, lehen txaria buruz. Batian luze, bestian labur, bizik ontsa jokatu du. Nikok, bere laugarren betaren zat. Gibel eta ginendako berriz entzien horret, ezkerra. Oso, ongi, Eneko. Ezkerra zikarri untsa moztu du pilota hori, txipirat. Konfientzia eman dakote holako puntu batzuek, bizton dena. Ikusten dugu, gileko sarea buruz sakatzen ari, ez dakit eta soluzioneo berena den eta Eneko rentzat. Husiz, eta zue restazioneikin ere maiten duen eta airetik eta jokinek. Abiatzen da, Richartara berriz botatzera, eta lehuntan luze gibeluntarat ezkerreko alderat, ere maitez ez du ere maiten. Eta bere lehen botea izanen da Eneko rentzat. Kortzeko moldean zin, Matinek hori, gileko paretara joan da, zuzena pilota. Untsa ateratu zakon, baina ezin du ere man. Eta Richartarak heldu berriz partida ostean hamar punduen deskarta balima zen, oait kipitzen ari dira. Zazpietan da 6 eta 13 beti Baigorriarrak, haintzin jamestan dena. Zabera, ustean pastu da, baina lehuntan, berriz ginendako bakatu. Xan bidarek ez duena untsa baliatzen pilota bai, erdian ustean, ez du hobekeago egiten jokinek. Lehuntan lortzen dute taula hau. Hutsi nina zuen esanek pilota bai, eta Eneko defentsan alduen bezala, binen ezkeraz, nik eda. Eta Matini uste malima diote olako pilota ega, arek ez du barkatzen. Eta Baigorriarrak berriz botean, iparaldeko finala hontan, artekoetan. Abiatuko da berriz botatzera, eta beraz, Matine Etxeberri eskuineko paretaikin txasko botatu hau ere. Xake Xamina. Eta bai, Xamina baino gehiago, txantxua, zazpigarren txantxua egiten duena boteaz Matine Etxeberrik, txasko botatzen, mementoan hasteko. Mementoan, frango, joko motza, ez dugu pundu atakaturik ikusten, eta... Bai, xaketik mina hundia egiten du Matinek. Oin hori beste xake biziki hona. Eta txantxoa liuntan ere, 16 garrena, ari eskapatzen Baigorriarrak. Bai. 16 eta 6. Abiadura eta kokapena, xake hortan. Menton ez dute demoraririk galdegiten Richartarrek, nahiz eta behar utketen zerbaiten beharra hor. Oinore, zoin nuntza sakatzen duen. Musika berean segitzen dute zaharra segiko pilotariek, eta bederatzigarren botea deia sartzen duena, 17 txantioa zainiz da. Beti erten da, eta sakari baten dako importanta dela jokatzea zure trinketean. Kanpotiarra izenike. Untsako matzen da. Bai. Karri untsa moldatzen da Matine isagiko trinketean. Untan luze izanen da, nekeziak esanen zabien untsa ere maiten du. Garbiki. Zenuguna, sartzeaz. Richartarrak defentsan, pilota edera oino Matinentzan bai.
urrun, eta Xanek altzuen bezala, baina ez da aski izan, eta ezkerreko gaineko aldea onkitu du. Horrek egan nahi du, beste aldi batez, oino, berriz, Baigorriaren izanen dela puntu hau. Isaktarrak mementoan ez dugu ikusten nola ateratzen aliren ze puntarik, zenta untxa menperatzen dute partida hau eta usu defentsan agertzen dira Isaktarrak. Eta aldi guziz maitxin txartzen dela txaketik, mina hundia iten du. Eta honukoan pilota ederretik ere mina izigarria iten dute, biek, izanik Maitxin edo Jokinek. Hala, Xan, entxareat zoin untxa defentsana, Maitxin. Asko Maitxin oino, urrun egortzen duena Irisartara, eta entzin orten untxa presen dena beti, pilota edera orain Jokinentzat, taula luze bat, Xan gibelkatu beharko, badulekua, numitan heltzen da. Beti gogortzen Maitxinek, nahiz eta pilota edera ateratzen dako Xani. Pilota edera Jokinentzat, luze. Jokin, jo bizki edera. Defentsan alduen bezala, bai heltzen da. Gainetik hartzen du aldiuntan. Pilota oinu hartu duena hor. Urrun, Isaktarrak beti defentsan. Beti defentsan. Baina aldiuntan amoak eman dute. Aldi bat gehiago amoak eman dute. Bai, dominazioa garbia da. Murua, untxa menperatzen dute Baigorriarrek. Eta mementoan, hasteko alde batetara joiten da bakarrik partida hau. Bai, nausi dira arlo guzietan, basaketik eta jokoan ere. Eta 19etan gira San Janik partidaren erdua jokatua dute. Eta untxa jokatua Baigorriarrek. Astapen gaitzain dute. Guantxetan eta pausua hartzen dute. Demora pausaldi bat, enostuko untxa dina ditakena Irisartarentzat. Agian soluzionen bila joan behar dira, eta guaiko manerian agon dominatia dira, eta jokoa behar dute aldatu behar ba. Bai saketik, gero sakatzeko ere behar diatanto egin, hori betiko da. Eta jokoan ere, ez dutu, Xanek ere ez du kausitzen oino eta taulatzia askiuntza. Behar jokoa tinkatuz bezala eta soluzio batzuk eta atxeman entuzte Irisartarrek berri txartzeko partidoktan. Ikusiko zer motivaziorekin atera diren denbora liuntarik Irisartarrak. Eta nartean Baigorriarrak ditugu bote luze batekin oino, bortitza eta hamargarren botea sartzen duena Matin Etxeberrik. Partidaren erdia dira, botez egin du, hogoi eta 6etan gira. Marsaki hogoietan aniz da. Sobera da Irisartarentzat. Jendeak ere, alainan Irisartara hainez baitugu isago trinketuntan eta epel dira. Nahi lukete pixkat berotu, binen beren ekipak ez dakotea aukerarik emaiten mementon hasteko. Epeldia ez dakin, utza sartzen ari, hori segur. Zei bai. Botetzara untsasko eraman duena oraino aldi bat gehiago Matin Etxeberrik. Eta hamikagarrena sartzen duena. Eta emaitza orokorrean hogoita batetan dira. Emekian ikusiko du abiadura emekian, bote hau. Abiadura ederarekin, botetzara hor Xan Bidarentzat. Ateratzera behinan pumpetik berriz sartu dako sarerat. Eta berriziak eona. Eta bat uzten dugu, beste bat hartzen du, lego, ama bigarrena, hogoita bigarren pundua. Partida eskapatzen ari zaiote, eta Irisartarrek. Ez dute zurizionik atxe maiten. Leguzietan emaiten ditu. Kinek ere untxa, taularen gainerat emaiten. Xan Bidar defentsan, ezkerreko murkoa unkituz, horre egibilen izanen da, alduen bezala. Untxa, ez du irrausitiko eken, Xanek. Eneko untxa, jo biziki hona. Aliuntan ere beretako izanen da.
Ez erdiontan usten du, ez du utxa baliatzen. Oh la la la. Oh la la. Ai, badute mehezimendu alerea. Puntu hortan bedera nahi bizartarek. Bai, borrokatu da Eneko. Eneko jona, gondura Enekean ikusiko duzu, beraz, nola, buto duen bere burua. Eneko Etxeberzek pilota horren sekaio egiteko, nahiz eta Xiron joan den. Xiron den da, eta makinen pilota erreusita handiaikin, eta kasik tantoa zela iberarentzat, ebe mirako hilo ikipi bat egin du Enekok. Eta bere buria botatuz, eta ere mandu pilota ikarri zailat, eta tanto egin. Botea, binan labur izanen da Eneko Etxebertzen zat. Ez du asmatzen, sakian. Unukoan txur, Enekok. Enekoren zat aldiuntan ere, ezkerra txipitzen du pilota luze batekin, jokinek ezkerra zalduen bezala. Bi sartarak hor dira, pilotatza eskuineko pareta belinazkoarekin asanentzat. Zer gaiten du epaileak, ez du deus gaiten. Segi, ai. Jokinek utzia bezala zuen tantoa, eta juiak eta ona eman du. Ze pilota emaiten duena oinu makinak. Pilota zaila, Xanek ere karri. Beste bat emain, txobera izanen da, itzulian karreatzen ahalko du Xanek. Untsa Xan! Eta antiuntan lortzen du Kausitza sare hoi, bazuen butia bat txekatzen zuela sare hoi, eta liuntan lortu du. Behar hartuzte, holako pondu gogor batzuk eta partida hortan sartzeko. Zenta honokoan ez ditugu ikusi eta hiri sartarrak berena emaiten. Ez. Hala. Hor giren finala erdian eta finala erdia ikusi dugularik egeran beste mail bat erakutsi zuten egun ez duguna ikusten hasteko mementoan. Eta behar bada binan hastapenetik hartu dituzte lepotik baigurriarek eta mementoan. Eta ez du lortzen saketik Eneko. Ea Xan, pilota edera, taula. Hore, usten du Enekok pilota. Pilota edera du Xanek zer eginen du. Sobera labur gai da. Kasu, bisortarek. Enekok luzea, airetik hartuz. Xanek untsa segitu du, betik itzikatzen lehen txaria, baina hor da matin. Enekok keinu egiten du. Ez, kasu Xan. Ez, aututxarra indu, eskuin botatu du, sobera motel. Ez dakit aututxarra zenez, hasteko ez da eskertua izan, Xiloa onketu du, baina ateratu dako pilota hoi. Eme ataka frankoa ez bali mauzu egiten, Matin zangokari ikarria da, eta Matinek punitzen du, Motela zen bere ataka, Xan, hori da? Sobera. Sobera motela zen. Eta baigurriarrak beti botian ditugu, beraz, hogeita hirugarren puntuaren zat, hogeita hiru, eta sortzi uste dut, emaitza zuen panteretan ikusten duzue, hogeita hiru eta sortzi, beraz. Laburra izake hori.